Esker sortu zen gure herrian kontzertu bat emateko beharragatik, ez? Eta guk guztiak herrikoak izan da nahi genuen talde bat sortu, beste taldea konbidatu ordez, eta desio horretatik, ez? Elkartu ginen berez kontzertu bat egiteko herrian behar hori digon zelako eta gero erabaki genuen jarraitzea. Osea, ez ginen hasiela talde bat eta jarraipen bat izateko espektatibekin hasi. Izan zen sobre la marcha. Bigarren kontzertua eta gero hasi ginen idazten, hor ja duela 2 urte atera zen Bidelagun eta aurrera egin genuen. Maiatzan grabatu genuen eta orain atera dugu, 2 urte eta gero, gure lehenengo EPA. Nik uste musika estiloa dela entzun izan ditugun taldeen influentzia handiko estiloa, ez? Igual besteok ez duten abaritzen, baina niretzat igual abesti bat da klabau beste talde batena. Eta letrak, bizi izan ditugun esperientzien letrak dira. Justo guztiok bizi izan dugun esperientzia bat pentsatu dugu, eta gero guztion artean hori azaldu edo antzestu izan dugu gure letretan.